Hola, Gabon, arrastion edo Gabon, eskerrik asko etortzearren, Gabriel Arestiren eguna ospatzeko gurekin. Hasi aurretik, aipatu nahi nuke, Begoña Moran, Bidebarrieta kulturguneko arduraduna, momentu honetan ez dago batera ondo pasatzen, bere koinatua bat-batean hil zen atzo, bihotzekoa jota, eta benetan samin, gogor, ordu honetan, gogoratu nahi nuke Begoñaren irudia, zehazken batetan bera da kulturgune hontako arima. Ondoren, aurkeztuko dizuet zein izango da, gitxi gora bera egingo dugun ekitaldi hau, lehen da bizi, aipatu izan den bezala, Gabriel Arestiren lehen pausoak literaturan hitzalditxua emango ditzuet, eta ondoren Udan Egoikoetxeak eta Peti kantariak egingo digute Gabriel Arestiren literatura lanaren aurkezpen bat. Udanek risitatu egingo du eta Petik kantatu. Bueno, gaurko egunez nik azaldu behar dodana oso gauza sinpletsua izango da. Kontua da, ezagunak ziren gutun bi agertu zirela Euskaltzendiko artxibategian. Hau ere gauza zelebrea da, zorionez sortea badago munduan. Ni ari nintzen Gabriel Arestiren beste gutun batzuekin lan egiten, eta egun batetan jo nintzen Euskaltzendira, eta eskatu nituen gutun haiek, eta eman zizkidaten beste gutun honek. Hain zuzen ere, nik ezagutzen ez nituen gutunak, Handima Ibinagabitiari egindako gutun bi, Handimak Arestiri egindako bat dagoan, orain ezagutu araziko dugu zenak, baina kontua da, gutun barri batzuekin, gutun barri batzuk izan nituela eskuartean, eta Arestik gutun biotan, nahiko informazioa ematen du bere bizitzari buruz. Gutunak 1954koak dira, eta bat 1954koa, abendukua, eta bestea 1955ko maiatzekua. Beraz, 1954, 1955, hain zuzen ere, Arestik Eusko Gogoa deitutako aldizkariarekin harremana hasi duen momentutakoa. Ez dakit ondo ikusten den, baina hau da, beste batzuk behar bada, beste batzuk ezagutuko dituzte, baina hau da, nik ezagutzen dudan Arestiren lehendabiziko gutuna. Gazteleraz dago, 1954koa da, Uztailekoa eta Zortzikoa. Euskaltzen dira gutun bat bialtzen du, esanaz, ja baduela zerbait, libru bat edo zerbait egina. Gutunak honela dio, apreciables señores, habiéndome enterado de que han abierto ustedes un certamen literario vasco, me dirijo a ustedes con el fin de rogarles tengan la amabilidad de comunicarme las condiciones de tal concurso, pues tengo varios trabajos hechos por mí en lengua vasca y me gustaría saber si alguno de ellos entra dentro de la categoría de las exigidas por ustedes. Espero que esta pequeña modestia y modesta demanda mía no les sea engorrosa y agradeciéndoles de antemano su amabilidad, les saluda atentamente Gabriel Aresti Segurola. 1954ko uztaila. Varios trabajos horrek zeintzuk ziran ez dago garbi, edo behintzat nik ez ditut ezagutzen. Kontua da, Handimarekin izandako guteneriaren bidez, jakingo dugula zeintzuk diren Arestik buruan, luman, paperean zituen lan horrek. Beraz, gaur, Gabriel Aresti eta Eusko Gogoaren arteko lotura dela eta Handimak Ibinagabitiaren gutun biren trukaketa egiten du Arestik. Handimak Arestiri idazten dio
1954ko azaroan, Arestik Andimari abenduan, Andimak Arestiri gutun bat galdua dagoena, eta azkenean Arestik Andimari 1955ko maietzean. Oraindik esan beharko nuke jaio barik neguan garai batetan. Behin eta berriro ikusiko duzue eskumaldean, Aresti S. Gabriel firma, eta firma hori atzarrata dago 1955ko gutun hortatik. Ez da ezagutzen dugun Arestiren lehendabiziko sinadura, hemen badago beste sinadura desberdin bat, baina Ibinagabitiari egindako sinaduren artean aurkitzen den zer bata, sinadura bat. Arestiren, Andimak Arestire egiten dion lehendabiziko gutuna. Eta orduan, hemen Sebas Garziari esker, Bitainoren ondareen artean aurkitu diren 3 argazki, egia esan Azkue Fundazioaren baimena dakat erakusteko. Uste dut 3 argazki nahiko ez ezagun, ekarriko ditu dela gaur gure artera baita ere. Aresti eta Meli. Andimak zer esaten dio Arestiri? Andimak esaten diona da, hartu dituela Arestiren lan batzuk, hain zuzen ere gero Eusko Gogoan argitaratuko direnak, Irigoieren bidez, eta irakurri ditut bihotz dardara dudala. Idazle polita zaitugu, eta euskera errezki menderatu dozu. Ez ohitua zure adinekoen artean. Egia esan, Arestik, Andimak idatzi aurretik, bidali zituen poema bi, Danz de la Prière eta Godalen dantza, dirudienez horrek izango ziren, baita ere Prelude à la musique de la danse horrek baten azalpena emango zuen, eta ipuin bat urkatuaren oinetara ditutakoa. Eta Andimak, esaten dio Arestiri, datorren alean, banakoan, zure bi olerkiak argitaratuko ditut, eta hurrengoan hitz lauskua. Poema horrek izan ziren Danz de la Prière eta Godalet dantzan, 1954an Eusko Gogoan argitaratu zirenak, eta prosalanak Prelude à la musique de la danse izango zen, eta urkatuaren oinetara ipuina. Badirudi Prelude à la musique de la danse horrek azaltzen duela, garai hartan oso normala zen bide batez, poema argitaratu eta poemarekin batera argitaratu baita ere poemaren azalpena. 1955an, Gabriel Arestik Maite Gurpila poema argitaratuko zuen Eusko Gogoan. Andimaren gutuna benetaz laudorioz, betetako gutun bat da, animoz, behin eta berriro esaten dio idazleari jarraitzeko bide hortatik, eta badakit argazkia ez dela ongi ikusten, oso ezabatua dago, baina dagoenean erakutsi nahi neban, ze berriro ez da gutun eoperkatu argazki ezaguna Arestirena. Arestik lehendabiziko gutunean Andimari esaten ditzu, esker ona emaiten dio lehenengo, beste poema batzuk bialduko dituela, Maite Gurpila deitutako testua emango duela argitera, ipuin bat baita ere bialtzen duela, eta hainbat itzulpen. Shakespeare, Baudelaire, Juan Ramón Jiménez eta Verlaine. Honek guztiak argitaratu ziren Eusko Gogoan, eta berez nahiko testu ezagunak dira. Biografiaren aldetik, Arestik aipatzen dio Andime Ibinagabitiari, datu jakinak direnak, baina gutun honetan, lehendabiziko gutun honetan, azaldu egiten ditu Arestik. Berak bakarrik ikasi zuen euskera, eta euskera hori trebatu zuen
Bizkaiko Diputazioko liburutegian ziren euskal libruekin. Beraz, bakarri bai, baina, eta behar badau datutxua, Angel Zelaietak behintzat, Angel Zelaietari begiratu diot bere biografia berriro, eta ez du behintzat hori usteot aipatzen. Diputazioko liburutegian euskal idazleak irakurriz ikasi zuen Arestik. Hori eginda baita ere euskera. Handimak erantzuten du, bigarren gutun hori ez daukagu gure artean, baina bigarren gutun hortan Arestik hainbat berri ematen ditu bere asmo literarioi buruz. Datu biografikoak datoz lehenengo eta behin. Soldadutza egiten ari da, egin du kanpamentua, eta orain, esaten du berak, Bizkaiko armadako egoitza nagusian, Albia baratzetatik hurbil dagoen toki hortan, ari da, lasai egiten soldadutza, goizetan joaten da lanera, soldadutzera, eta atzaldeak libre ditu. Eta atzalde libre horretan euskera ikasteko eta euskeraz idazteko gogo bizia daka. Esaten du baita ere, esaten dio Andi Mari, jenteak kartzelatzen ari direla hemen, eta berak ez du ondo ikusten garai hartako joera politikua. Gurago luke edo hobetsiko luke jenteak euskeraren alde lan egingo balu. Eta gero, ematen du beste, ez dakit, anekdota baten berri bat, esanaz, euskera momentu honetan moda jarri dela Bizkaiko eta Bilboko aberatsen artian. Eta aberatsek egiten dutela alegina euren seme-alabek euskera ikasi dagien. Normalean, Bizkaiko herrietatik neskameak ekarrita, eta orduen irakatsi egiten dutze euskera. Eta Arestik esaten du hori euskeraren antzako kaltegarri izango dala, ze euskeraren egoera lotuko dala aberatzen egoera batekin. Eta orduan esaten du Arestik, berarentzako ez dela hori modurik onena bidea zabaltzeko. Bide batez, aipatzen ditu zenbait lotura literario. Andi Mari Binakabeiteari esaten dio Jon Etxaide kasik beti bezala depresioak jota dauela, eta mesedez animatzeko. Kontatzen dio Santiago Naindiaren 1000 euskal olerki eder poliziak sekuestratu egin duela, eta egoera horren berri ematen du, eta ematen du baita ere beste datu berezi bat. Garriga hau, ora aipatzen dudan Garriga hau, Argentinan bizi zen euskaldun bat zan, aberatsa eta dirudienez mecenas lana egiten zuena. Garriga honi buruz nik gauza handirik ez dakit. Badakit ordea, Jon Mirandek bialdu ziola bere poema librua Garrigari han argitaratzeko, eta Txema Larreak jaso zuela Mirandek bialdutako kopia hori, Garrigari bialdutako kopia, eta argitaratu zuela Miranderen poema librua. Kontua da, Arestik esaten duela, berak ere Garrigari bialdu dutuzela, zenbait zoneto, eta Garrigaren iritsia izan dela iritsi morala, eta ez literarioa. Eta Arestik bere keja agertzen du, esaten dio Andi Mari, noiz ikasiko dugu euskaldunak, literaturlanak, literaturagaitik bakarrik juzgatzen, eta ez horren beste moralagaitik. Baina kontua da, zenbait idatzita dituen, zenbait libruren, bintzat libru biren berri ematen diola Andi Mari. Aresti momentu honetan libru birekin ari da lanean. Bata deitzen da Rapsodiak. Eta esaten dio Andi Mari, Rapsodia horrek izango direla poema batzuk berak asmatutako metrika baten menpean idatzitakoak. Ziurrenik, Rapsodia hortakoak dira Danse de la Prière eta Godalek dantza. Hain zuzen ere poesia eta musika eta dantza biltzen dituzten zenbait poema. Beste alde batetik, Arestik dio sonetoz osaturiko libru bat egiten ari dela. Eta egia esateko sonetuak
agertu dira han eta hemen zenbait euskal aldizkaritan. Adibidez, Eganen, 1956an, 14 deitutako testu bat agertzen da, 58an argitaratu zen baita ere 31 deitutako soneto bat, kaso egiten badiogu izenburu oneri badirudi Arestik 31 soneto bintzat idatzita zituela. Carmen aldizkarian ere agertu zen beste soneto bat. Beraz, rapsodia horren arrastruak gitxi badira, sonetuen arrastruak gehitsuago dira. Juan San Martinek ere eman zuen honen testigantza. Juan San Martinek Arestiren antologia txipia argitaratzen da benean oso berandu 86an, esaten du Arestik bazuela asmoa sonetoekin egiteko liburu bat, eta liburu horren izenburua izango zala Sagar Zimelak. Horri buruz egia esateko nik ez dakit ezer, eta behar bada aretoan, beste norbaitek gehiago badaki, nire animo guztiak ditu argitaratzeko eta horrekin lan egiteko. Garai hortan, Arestik asmo handiak zituen. Hemen badirudi liburu bi itxi zituela osatu gabe, argitaratu gabe, baina garai hortan bazituen beste ideia batzuk eta honi buruz ere oso askorik ez dakigu. 1949an esaten du Maldan beraren bigarren atal bat idatzi nahi duela, Mirenen koplategia deitzen duena, baina nik dakidala horren berririk ez dago. 1959an baita ere, euskara garbia ditutako euskarari eskainitako poema luze bat egin nahi zuen, eta horren berririk ere nik behintzat ez daukat. 1960an, Tauerri egindako gutun batetan esaten du novela berri bat egiteko asmoa duela, eta novela horri Kibernia eta Jesus izenburuarekin asmatuta zuen berak. 1960an, Legearen oinarria, 1000 puntuko poema berria, Anton Arregiren musikaz osatua izateko asmoa zuena, Anton Arregi honekin elkarlanean egin zuen eta intxina ditutako poema batek badu Arregi honen musika, agian intxina poema hori izango da asmo horren urratsa, berak esaten du Tercetosen kadena deitutako metrikarekin egingo zuela, baina horren berririk ez daukat, naiz eta Tercetosen kadena horrekin idatzi zuen beste liburu bat, 200 puntu deitu izan dakoa. Beraz, honek dira, Joycek esango luken bezala, artistan erabeen erretratua egiten duten lehendabiziko asmo, lehendabiziko poema liburuen ezaugarriak. Eskerrik asko, hemen daukazue Arestiren firma, eta bai gogoratu nahi nuke, hitzaldi hau Dario Esteban, Emeli Estebanen aitaren omenez egin nahi nukela. Dario Esteban izan zen Gabriel Arestiren aitaginarreba, eta badirudi Gabriel Arestik Dario Estebaneri hainbat eta hainbat gauza zor eutozela. Eskerrik asko zuei, ez dakik galderentzako tokirik egongo da, baina zerbait galdetu nahi baduzue, hau da nire ekarpena gaur. Eskerrik asko. Orain izarrak datoz. Poesia. Esanen dute hau poesia ez dela.
baina nik esanen diet poesia mailu bat dela. Neure mendean, inor ez da profeta bere mendean. Berriz etorri naiz pentsamendura eta Andrea alabarik ez banu, pozik hilen nintzateke ene esanak kontsideralitzan euskal harriak. Maite Gurpilatik, itsasoa, bosatu lurra izinguretan dago, zuaitzen bor, abere hil, bustin upa, krezalak lurrari emanikako maitasuna heldu ezin aratago. Ara hiru maitaleak itsasoa, legorra, zerua, triangul jokaitza sinets ez dezakete paradisoa, hauen elkar naia egiaz garratza, ibai egoatxak bizitan aserre direnean, eren elkartua gaitik, gorenetan duenik arbuiaturik. Itsasoak lur naia drauku bete negu erdian, enbat mendabaletan, ilargiaz ahantzi garen gauetan. Beira fina, nire herriaren gainekoa azala, harria estaltzen duan kolore askotako kristala, orain argi eta garbi dezeginen haut kolore askotako kristal engainagarria. Ire gainean argia badator, ostrailikiaren antzean ire gainean argia badator, etzekiat nolakoa den harria, urdin, hori, gorri, ez diat herria bere egi asko neurrian hartzen, kristal fina, beira preziatua, airearen kontrako ikurrin edo armarri arroa, arbolatik zintzilika hagoen katea dezeginen haut, mailu batekin, ala biola batekin. Beti esanen dut egia. Beti esanen dut egia, nire ahotik ez da hitzik aterako egia ez dena. Espainak apurtuko zaizkit, hortzak eroriko zaizkit, mina ebakiko didate, baina nik ez dut gezurrik esanen. Eta inoiz nire juramentua hautsirik gezur bat badiot, izanen da eguzkia ilundu ez dadin, ilargia argitu dadin, arrozak horriren bat irabaz dezan, krabelinak usainik galez dezan, aurra beti ditiaz gozadadin, edo dontzeliari birjindadea joan dakion nobleziaz. Egia bat esategatik alabak hir behar bazaizkit, Andrea bortxatu behar badidate, etxea lurrarekin berdindu behar bazait. Egia bat esateagatik ebaki behar badidate nik eskribitzen dudan eskua, nik kantatzen dudan mihina. Egia bat esateagatik nire izenak kenduko badute euskal literaturaten urrezko horrietatik, inoiz, inola, inun enaiz isilduko. Imanol Artzabalek egin zuen Arestiren hitza batekin kantu bat, eta baina inen dizuet. Irrintzi bat entzun dugu ezpataren aurrean, oskorria zabaltzen da euskaldunen lurrean. Bake hortan euskal aurrak jaio behar dira be, etorkizunaren beldurri izan ditezen jabe. Berdin izango dituzte eskubide osoak, kontutan eduki gabe zein diren gurasoak. Andre gizonek elkarri loturik dirauteke, eta inoiz, inola, inun, enaiz isilduko.
haien artean batere katerik egoteke. Irrintzi bat entzun dugu ezpataren aurrean, oskorria zabaltzen da euskaldunen lurrean. Ondasuna gertatzeko tresnak ez dira jaunen, eskuetan gozatzeko goxokiak izanen. Ondasunaren jabetza izango da publiko, gizona ez da lan bila eskean ibiliko. Fabrikak izanen dira euskal langileenak, eta soto pinudiak nekazariarenak, itxasontziak izango dira marinelenak, euskararen harmoniak sozial poetenak. Irrintzi bat entzun dugu ezpataren aurrean, oskorria zabaltzen da euskaldunen lurrean. Euskal Harria, zerutik erori gabeko harria, ongi labratua, maizu trebetxit, trebe eta abil batek landua, oinarri, giltzarri, zimentarria, adoratzen zaitugu, etzara eroriko, 1000 urte inguru da euskaldunen artean, arbolaren itxura emandako harria, ajolagabean landatu indugun itoginaren azpian, eta urtantak janau. Arbola, euskal harria. Bilbaoko kaleak. Bilbaoko kaleak gora eta bera, errekatik mendira, batzuk artezak, gehienak zeiarrak, lurra estalida etxez eta gizonez. Gizonak leku batetik bestera eramateko makinez, bizioz eta bekatuz, karitatez eta kriminaz, plaza biribilak, zumardi zabalak, zuek niri gogora ekartzen didazuen nire asmo zaharra. Behin egin nahi ukanuen eta inoiz egin ez dudana. Autonomia, adiskidetasuna, bakea, libertatea, foruak, maitatu ditudan gauzak, Urkijo ministroa, Gardoki kardinalea, Mazarredo almirantea, Egia generala, Arrikibar ekonomista, iguindu ditudan gizonak, kaleak, kalemotzak, kaleak hemendik, hortik, handik, edonundik, gorbeiara joateko gutizia sortzen zait barrenean. Bertan organizatzeko euskeraren salbazioa. Baina hemen geratzen naiz, kale arte honetan milagro baten zai. Egunero bizarrak enteari usteko nahikoa kurajerik ez baitut. Zorrotzako portuan aldarrika. Aleman barkua atrakatu da Zorrotzan. Zimentua dakar 100 kiloko sakoetan. Bien bitartean Anton eta Gilen zeuden zerrarekin tronko ura erdibitzen. Sokarekin, ez dago kablerik, bestela, tira eta tira, orain Anton, gero Gilen, enaiz hilen Gilen. Hemen euskeraz eta anerderaz birau egiten zuten. Okerbideak ezpaitaki mintzaerarik berdin tratatzen baitu erdalduna eta euskalduna. Arbolaren neurriak hartu nituen, antiojuak bustitzen zitzaizkidan. Amak gauean pentsatu zuen errekara erori nintzela. Eta esan nuen, beti paratuko naiz gizonaren alde. Gilen, Anton. Ibai Zabal, ibaiek erabaki bat hartzen dute hemendik. Eta handik ez dira mugituko. Edo handik mugitzen dira geldi, edo noizean behin, asarraturik, azkar, itsasora.
Ni itxaso bat banenduka, nora noan banenki, ibaia banintz. Ai, ene tristea, nora eta nundik noan ez dakidana. Nire aitaren etxea. Nire aitaren etxea defendituko dut. Otsoen kontra, zikatearen kontra, lukurreriaren kontra, justiziaren kontra. Defenditu eginen dut nire aitaren etxea. Galduko ditut aziendak, soloak, pinudiak. Galduko ditut korrituak, errentak, interesak. Baina nire aitaren etxea defendituko dut. Armak kenduko dizkidate eta eskuarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Eskuak ebakiko dizkidate eta besoarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Besorik gabe, zorbaldarik gabe, bularrik gabe utziko naute. Eta arimarekin defendituko dut nire aitaren etxea. Ni hilen naiz, nire arima galduko da, nire azkazia galduko da. Baina nire aitaren etxeak iraunen du zutik. Apur dezagun katea. Apur dezagun katea, kanta dezagun batea, hau da fandango, biba berango. Munduan beste askolez, hartaburuan oskolez, atzo aspertu nintzaden maisuez eta eskolez. Poeta naizen ezkero, ez dut zerurik espero, bederatziko pladitut, lau zur eta bostero. Ilargiaren adarrak handik zintzilik abarrak, gogoan garriatira, zure bi begi nabarrak. Zerutik dator harria, nundikan berriz argia. Gau ilun honetan dakust, zure aurpegi garbia. Martxoko oilar gorria, inundik ez etorria. Goseak arintzearen, judu batek igorria. Goizaldean eguzkiak printzak daduzka guztiak, oso merke saltzen dira euskaldunaren guztiak. Gure amonak esan dit, aitak arnoa edandik, joan zaitez tabernara eta ekarsasu handik. Euskeraren asturua, ez da gauza segurua, asko zazobekiago dabil munduan judua. Eta hau hola espazan, sarnerila kalabazan, ipuitxit barregarria kontatuko nituen plazan. Eta orain zuen txanda da, beraz gonbidapena da, denon artean, aresti gogora ekarriz kantatzekoa. Noski, petxi daukagu hemen, gidari, hitzak jarriko dizkigu anak, eta hementxe duzue gonbidapena, kantuz gaurkoa biribiltzekoa. Hasiko gara ba. Bat, bi, iruta, gorantza doa, agudo kapitala, eta Lapurdi beti dago apala, aldre besturik dago mundu zitala, konformatzen ez bagara, haize pegatu mortala. Gora eta gora beti, hain gora Lapurdi, euskeraz bizi gaitu eta bizi bedi. Gurea ez da bizi modu normala, lurra lantzeko aitzurra eta pala,
lanaren truke kobratzen erreala, benetan da miserable Euskaldunon jornala. Gora eta gora beti, ai gora Lapurdi, euskeraz bizi gaitu eta bizi beti. Munduan ezin bizi daiteke ala, merkatuetan dena gora doala, etxera eta zopa guztiz argala, kriseluen oiloa ez da postre formala. Gora eta gora beti, ai gora Lapurdi, euskerak bizi gaitu eta bizi bedi. Obrero eta nekazari leiala, zuena ez da errenta liberala, diru zikinak putre motzak bezala, botatzen dizu gainera hortxe bere itzala. Gora eta gora beti, ai gora Lapurdi, euskerak bizi gaitu eta bizi bedi. Jabek bete kontzientzi zabala, kaskatu dute gure lurren azala. Baina Lapurdi ez da hain zerbitzala, burruka garbian dago, hori da printzipala. Gora eta gora beti, ai gora Lapurdi, euskeraz bizi gaitu eta bizi bedi. Gora eta gora beti, ai gora Lapurdi, euskeraz bizi gaitu eta bizi bedi. Apa, animo! Eskerrik asko eta ondo izan.